Querido Javier, solo 4 letras para comentarte que me envían para Alemania. Lamento que tantas gestiones no hayan dado resultado. Martín viene conmigo. Dios quiera que pronto nos volvamos a ver. Saludos a todos. Con mucha moral, se despide hasta pronto. Sambi, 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 Sambi. Eta José, Eta José, Eta José, Eta José, Eta José. Eta Antonio, Eta Antonio, Eta Antonio. Eta María, Eta María, Eta María, Eta María. Eta Ana Isabel, Ana Isabel, Ana Isabel. Eta Miguel, Eta Miguel, Eta Miguel. Eta horrela 80 Gipuzkoar. 8 lerro zuzen. Ia puntari gabeko arkatzez idatzia. Baina eskerrak emateko asmoarekin. Itxaropen hautsi ezinarekin. Eta sendotasunarekin. Guzti haietatik erdia besterik etzen itzuli. Jaun andreok, egunon eta ongi etorri Alemanian hasiko kontzentrazio esparruetara deportatuak izan ziren Gipuzkoarren omenezko aintzatespen ekitaldi honetara. Guzti haietatik erdia besterik etzen itzuli. Zuetako batzuk ezagutu zenituzten, besteoi, gehienoi, euren oroimena besterik etzaigu gelditzen. Eta gaurko ekitaldia horri buruz izango da, memoriari buruz arituko gara. 1936ko gerratik iesi asko izan ziren Bidasoaren iparraldean babesa aurkitu zuten Gipuzkoarrak. Guda baten sufrimenduaren zauriak sendatu gabe eta inork gutxi pentsa zezakeen ondorengo urteetan pairatuko zutena. 80 izan ziren Gipuzkoarrak, asko zere gehiago euskaldunak. Baina tamalez ezer gutxi dakigu beraien inguruan. Batez ere ondorengo belaunaldiok, ezta. Badaude ordea hemen bi pertsona, ba asko dakitenek, eta ona etortzeko eskatuko diet. Zatozte mesedez Etxaungal Parsoro, historialari eta ikerlari eta Florentino Marinelarena La Ilusión kolektiboaren ordezkaria. Egunon. Egunon. Bueno, ez da gauza erreza, ordezkatzea errelako ez, errelatoa. Eskerrik asko, zuek hemen egoteagatik. Florentino, zule ilusion, elkarte humanistiko eta kulturalaren parte zara. Eta modu bolondres batean, 8 urtez, kontzentrazio zelaietan, eremuetan, egon ziren Gipuzkoarren arrastoari segika egon zarete. Eta familiekin ere kontaktuan jarri zarete. Nola hasi zineten duela 8 urte tiraka ari horretatik?
Ba, esango nuke suerte izugarria izan genula, ba, aitzon eta amon batzuk kontatu zizkigutela haien historie, haien eskarmentue, naiz eta ez eskolan, batxierrian edo unibertsitatean etzigutela alako historia kontatzen, ba, hasi ginean edo konturatu ginean benetazkoa zala, ez? Haien kontatzen zutena ez zala nunbait filma antzera ikusita, baizik eta, bueno, alako eskarmentu personala zala. Baita ere lagun baten bidez, Lucio Urtubiaren bidez, ba, suerte izan genuen, ba, deportatu biziriz iran batzukin, tratuak izateko, elkarrizketa izateko, eta gogorra izan arren, gure jakimina esango nuke, karo, eta hori zergatik, eta hori nola, eta karo, alako galderak eitea, gai bereziari buruz, ba, gogorra izaten zan, batzutan ba, negarrez edo isildu edo, baina horren bidez ba, zeo zer ikasi genuen eta bultzatu gintun ba, geixago jakitea eta bereziki Gipuzkoan jaiotako personak hortikan pasatzia zeintzu zian, ze historie, ez esate baterako ba, hemen Gipuzkoan jaio eta demagun Matauzen hil, kontxo, tarte horretan zeo zer geixago familiak eta guk hola hartuta, orokorki hartuta, eskubide daukagu zeo zer gehiago jakiteko, ez? Eta horretarako, ba, bai kanpuetara, bueno, kanpuen artxibuetara, eta bai familiaekin hasi ginean elkarrizketa batzuk egiten, eta bueno, hori esker, ala nola bildu dugu, bakoitzaren dosier personalak, beste munduko gauza ez izan arren, hori aurretikan onartu beharko genuke, baitare, barkamena eskatu failuak edo astua baldin badie, baina olako dosier personalak antolatu dugu, eta bueno, pensatzen dugu lehenengoak familiak jaso beharko zutela, eta zeo zer gehiago jakin dezaten bere familiakoari buruz ez. Ba, eskerrik asko, benetan eskerrik asko, ze denontzat beharrezkoa zaigu memoria hori, ere, ez azteko. Etxaun, zu historialari eta ikertzailea zara. Gaur, hemen jorratzen dugun gaia, gertutik edo, gertutik eta zeharkan, era berean, ez, tokatu izan zaizu, hiru aitzon osabek, ba, bueno, pairatu zutelako, ez, eremu hoietan ematen zen krudelkeria. Memoria bat ere idatzi zenuen, eta duzu, Marcelino Bilbaoren inguruan, Bilbaoen Mauthausen. Zer kerakarri zintuen, honen inguruan idaztera, nola, nondago lehenbiziko hazi hori? Bueno, azkenean, ez dut uste momentu jakin bat egon zenik, azkenean, tantaka, osaba bilbotarra, bueno, Alonsotegikoa nuen, Marcelino, bera gure Donostiko etxera etortzen zen urtean 3-4 aldiz oporretan eta bueno pues hitz egiteko beharra se ezin bat zeukan eta bueno ba hizketaldi hoietatik ba egunero pixka bat ba historia ezberdinak entzunez eta zera ba tantaz-tanta bai interesa piztu zitzaian ze kontatzen zituen kontuak izugarriak eta sinesgaitzak egiten zitzaizkidan, eta bueno, azkenean pixka bat gehiago jakin nahi izate horrek eraman duen gai hontan bai ikerketa egitea. Bai. Kasu horietan ere, hiru kasu dira, baino bakoitzak behar desberdinak izan zituen hori kontatze aldera, ez da? Bazten nuen osabetako bat behar berezi batzuena plazaratzeko, gizarteratzeko edo, sentitzen zuen hori, eta beste batzuk aldiz, isiltasunean ere eramateko nahia edo beharra izan zuten. Hori da, bai, deportatuek eurek bueno, ondorena nola kudeatu duten hori bakoitzarena oso personala izen da, eta bueno, askok ez dute urtetan txintik esan nahi izan,
eraman ezina zitzaielako, eta bestale batzuk aldiz, ba, behar hori sentitzen zuten, eta bueno, nire kasuan, osoak behar hori zeukan, akaso terapia gisa, ni nerabea nintzela, ez nuen terapia bezala ikusten, baina gaur egun bai, argi daukat terapia bezala, beharre askoa zitzaiola gertatutakoa kontatzea. Bai. Testu inguru historiko batetaz ari gara, alegia. Florentino, alemaniarrak etzirela kontutan izanik naziek, noiz eta nola txilotu eta deportatu zituzten, zergatik deportatu zituzten, ze kasu aztertu eta ikertu dituzue, zer aurkitu duzue? Bueno, nik esango nuke ala nola, hola orokorki ikusita, hiru talde desberdina diala, ez? Bata izango zan, ba, hasieran hemendikan ies edo eskapo egin zutenak, zoritxarrez segitun Frantzile, bueno, gerran zartu zan, eta segitun erorie, ba, klaro, haiek aurkitu zian, ba, hori, ziurazki, ba, bueno, administratiboki behintzat paperari gabe, etxagizar gabe, eta hola, eta, bueno, hori, ba, omen zan, gauza nahikoa, konboi batian zartzeko, eta kanpuetara eramateko. Berezien bat, haietako bat, izango zan, el konboi de los 927 angulemetikan matauzenera eraman zuten personak, ez? Gero beste ja hori bada gerra hasieran, bigarren taldea izango zen, ala nola gerra bukatzean, ba, naziek baituta zeukaten zenbait gartzelatan, ta, ba, Berne de Ariasetikan konboi bat hasi ziala osatzen, Berne de Ariasetikan Bayon aldea, Bayon aldea Burgos, Burdeos era mana, gero Angulemera, eta hortikan buelta, eta berriz ekialdetikan, Sarresbuketikan kanpuetara eraman zuten. Gero beste tren txikigo batekin, ara eramandako Andriak, eraman izan zuten Ravenbukera. Ravenbuk da bereziki emakumentzako kanpua, eta hori Farraldean dago, gutxi gora bera, esango nuke el Valle de los Cuervos, edo el Puente de los Cuervos, edo lako, osea, oso leku berezi, ez? Eta gero, hirugarren taldea izango zen, esate baterako ziurazki, ba, migrante ekonomiko zianak, gerra hasi baino lehen, Frantziara lana itea juntzianak, eta normalian erresistenziarekin ere lotua ziralako, ba, arrapatu eta eramanak. Hoie, segunta noiz izan zian, ba, karo, hasieran ala bukaeran izan daiteke, ez? Baina nik esango nuke olako hiru talde badirela. Bai, finkatu daitezkela, ez? Orotartasun batean. Etxaun, zer ziren nazien kontzentrazio zelaiak, ze irudimen kolektiboan egia da beti izaten dugula, Auschwitzen ematen zen garbitze prozesu hori denetan emango baliz bezala, baina hori ez da zehatza, ze Gipuzkoarrek bestelako zelaietan ere egon ziren helburu desberdinekin eta ondorio desberdinak pairatu zituztenak. Konta iguzu, mesedez. Bai, hori da. Bueno, normalean, nazien kontzentrazio zelai buruz hitz egiten dugunean, lehenengo irudia etortzen zaiguna burura gasganberak izaten dira, baina gasganberak 1942an jarri ziren martxan masiboki judutar herria esterminatzeko, eta horri holokaustoa deitzen zaio. Claro, aldiz, Gipuzkoarrak, lehenengo Gipuzkoarra 1940ko abuztuan sartu zen Matausenen, hau da urte terdi lehenago. Eta prozesua beraz erabat ezberdina da. Pentsatu behar dugu, garai hartan naziek zeukaten zelairik gogorrena zela Matausen, eta bere ezaugarri funtseskoena
da bertara sartzen zen preso oro hiltzera kondenatuta zegoen. Ez zegoen norberak egin zezakeen zerbait bere burua salbatzeko. Presoak orain aldira arte bakarrik luzatu zezakeen zera, bere bizitza. Askotan, liburuetan, ikusten dugu konzentrazio zelaiak aipatzen direnean, hemen Euskal Herrian ez daukagula oso argi zertaz hizketan ari garen zegia da, Gursen adibidez konzentrazio zelai bat egon zela, edo Frankok ere izan zituela konzentrazio zelaiak, baina kontutan izan behar dugu Gursekoa zera, refuxatuak hartzeko zelaia izan zela, eta bertan etzela inor hiltzen, nahiz eta baldintzak oso oso gogorrak izan ziren. Frankoren zelaietan, bai, asko hiltzen zen, baina bertara sartzen ziren presoak ez zeuden aldez aurretik guztiak hiltzera kondenatuta. Eduki zezaketen horrelako esperantza bat egunen batean askatuko zituztela. Aldiz, Matausenen ez, han sartzen zen oro, hiltzera kondenatuta zegoen. Eta nola hiltzen zituzten? Esan dugu etzela gaskan beren bidez izen. Bueno, ba, ongi diseinatutako programa baten bidez. Programa honek bazituen lau ardatz, zera, gosetea, lan baldintza izugarriak, esklabutza, adibidez Matausengoa arrobian jartzen zituzten lanean nahita aitzeko, gruaz eta zera egin zitezkena palaz eta pikotxaz nahita jartzen zituzten han lanean. Bestale, Matausen adibidez Alpen ondoan dago eta neguan 0 azpitik 20 gradu errez iristen dira, eta hor behan ikusi ditugun bi uniforme horiekin, ba ez dago 0 azpitik 20 gradu aurre egiterik. Eta gero masifikazioa eta higiene faltak eta gaixotasunak. Aitze prozesu hau, hain zen muturrekoa, adibidez Ignacio Garmendia, donostiarra, 3 hilabetetan normal egotetik aituta hiltzen. Edo Juan Redondo, baita donostiarra ere, 5 hilabetetan hiltzen aituta erabat. Ze garrantzitsua den izenak aipatzea. Ez da? Ez da zerbait abstraktua, pertsonak dira, izenak dira. Zue Florentino hori egin duzue, familiekin izenak aurkitu eta familien gana iritsi zarete. Nola izan da elkar emate hori, harreman hori familiarekin, zer sentidu dute familiako pentsatzen dut, kasu desberdinak egongo direla, baina zure sensaziotik, esperientziatik, zer suposatu die beraiei? Bueno, aurretik onartu beharko genuke bakoitza bakoitza dela, eta bakoitzak egoera berian ala nola egon arren, bakoitzak bere eskarmentu personala daukala, ez? Behar bada nik ikasi nuna ala nola zera zala. Kanpuan egon arren, batzuk bizirik eta gehienak hilik atera ziala, orduan, klaro. Ni jakin nahi nuen zergatia edo nun zegoen diferentzia, zergatik batzu bai besteak ez. Klaro, hasieran onartu behar da, kanpun egotea ez dala erabat homogeneoa, ez dala gauza berdine. Gerra azten denian eta naziek aurrera eta juten direnian, eta gerra bukatzean naziek ja beraka eta ala nola biltzen, ala nola froga ezabatu nahian edo ibiltzen diala. Momentuk ez dira berdinak, baina nik ikasi nuna zea izan zen, batek komentatzen zidala bi historik, ez? Haietako bat nola haiek ala nola aurrera iteko kolektiboki blok barruan, bakoitza bere taldeakin ala nola moldatzen zala gauzak lortzeko edo gauzak egiteko edo, eta honek kontatzen zigun nola bazeukaten horietako bat sukaldian lapikuek eta garbitzen zeukala lana,
Eta orduan beak egunero sukaldera juten zenian, arropa kendu eta lapiko azpitikan ba zegon koipea ta hola bildu ta zea atzeko aldean dena azalen gainetikan ipini. Berriz arropa jantzi, bueno, arropa demagun galtza hoiek eta jaka ta gero barrakoira bueltatzen zenian, ba bere taldekoek kendu egiten zuten azaletikan beak emandako koipea. Eta hori esker, ba, batzutan ala nola aurrera egin zutela, ez? Hori kasu bat eta beak kontatzen zigun bezala, alako egoretan inork etzula gehiegi begiratzen ipurzulu ingurutikan edo baldin bazeon denak harrapatzeko prez, ez? Gosea ala da, besterik ez dago nian dagona dago. Eta gero beste adibide bat kontatu ziana, ba bueno, haietako bat katalana eta medikua zala, eta ba birika komentzitu gaixotasun bat hola, eta batek planteatu zuen, ba hori, irtenbide bakarra alkolakin friegak edo hola emati, ez? Claro, baina haiek etzukaten alkolarik. Orduan, haietako batek, Luis konkretoki, kanpora ateratzen zala espaloiak eta hola granitozko harrikin eitea, ba tratu bat egin zuen kanpoko langile batekin, etzaki zeren truke, alkolesko botila txiki bat ekarri ziola, ez? Horrek kanpora bueltau, hemen barrabiletan lotuta, nazia zegona begiratzen konturatu zan zeo zera raroa zeola, eman zion egur bat, ta, hola adierazteko, eta hu, ba bueno, bazirudi, normalean, korrikata sartzen zala kanpura. Claro, egun horretan, nola, zerama nola, ba, bazirudi mantxuago zijuala, eta nazia konturatu zala zeo zera raro zeukalaz. Alare, importantena, barrura jun eta alkohol horren bidez lortu zuten gaixoa zegonaren, ba bueno, aurrera ateratzea. Claro, ni hor konturatu nintzen, elkartasuna hitz oso borobila dala eta askotan etzakigula zertaz ari garan, baina konkretuki beak esaten ziana, bai argi zegola, bere bizitza arriskuan ipini zula, bestearen bizitza salbatzeko edo, ez? Nik uste hori ikasi genula, ez? Iluntasun sakonenean ere argi izpiak badaudela, ez? Eta argi diren pertsonak dire, daudela. Etxaun, emakumeak ere egon ziren, profil desberdinetako pertsonak pairatu zuten hau. Konta eguzu pixkat horren inguruan. Bai, hor zera deportazioa hasieran deportatuen profilak oso homogeneoak ziren lehenengo fase batean, 40-41 urtean atxilotu zituztenak denak gizonezkoak ziren, Frantziar armadan parte hartutako gizon osasuntsuak, eta aldiz 42-45 urte bitartean atxilotu eta deportatu zituztenak profila asko zabaltzen da, bai zera adin tarteari dagokionez, edozein adinetako jendea atxilotu zuten, eta baita lehenengoz emakumeak ere. Eta, bueno, ba, 11 emakume Hego Euskal Herritar deportatu zituzten Ravensbrückera. Ravensbrück zen emakumeentzako zera, zelaia. Gizonen baldintza berdin-berdinetan, hiltzeko asmoz, eraman zituzten. Eta, bai, bi emakume Gipuzkoar dauzkagu, Maria Josefa Sanzberro eta Maria Gesalaga. Eta ara deportatu zituzten resistentzian parte hartzeagatik. Bai, Sanzberrok Shelburne sarean, Sara herrian zeukan zera ostatua, eta bueno, bertatik pasatzen ziren ba, aliatuen pilotuak eta IESI, eta bueno, ba, berak aterbea ematen ziren, eta bueno, hori dela eta gestapo agertu zen, behin,
etxean, eta eraman egin zuten, eta bueno, Sanzberrok bera, gainera, De Gaulen zera, errekonozimendua jaso zuen, domina eman zioten, eta baita Eisenhower estatu batuetako lehendakariaren zera, aitortza ere, eta askatasunaren domina ere eman zioten, eta bai, emakumeak ere badu bere papera, zera, erresistentzian eta deportazioan. Bai. Eta azkenik, zera, aipatuko dut, lehen esan dut, holokaustoa judutarren, zera, esterminioa dela, hori ez datorrela gure historiarekin bat edo, baina badago salbuespen bat, eta hain zuzen da Donostiako emakume bat, Paquita Leboj edo Leloj, ez dago garbi dokumentuetan bi eratara agertzen da, eta emakume hau, zera, judutarra zen, Donostian jaioa. Toulousen nik uste, zera, industria gizon poloniar batekin ezkondu eta deportatu zutela, eta Auschwitza, eta antxe gaseatu zuten, eta hori da salbuespena, zera, gainerako konzentrazio zelaietara eraman zituzten zeekin, eta hau ere emakumea zen. Lehen komentatu duzu bai, Frantzian aitortzak egin direla, Estatu Batuetan ere, hemen ere ari gara, ez? Bixkanaka memoria hori berriz ere eskuratzen, jasotzen, gogoratzen. Zer da, ez dugula gogoratu ez jakintasunagatik edo ez jakin nahi izateagatik zuen ustez? Florentino? Bueno, nik esango nuke ziurazki arrazoi bat, baina gehiago dagola, ez? Ulertu behar degula, behar bada orain arte gauza gehiegi ez degula esan, ez genulako nahi, baizik eta ezin zalako, ez? Deno bakigu, osea, diktadore hemen zegonean, ba, behartuta ginela, eta beno gazteago izan garenean, ba, bakigu gure etxetan nola gauza batzuk, hola, hau erdi txita edo esaten zala, edo etzala komentatzen, edo... Gero, baitare, onartu behar da, deportatuak izan dakuek, kanputikan etorri zirenean, eta haien esperientziak kontatzen ari zirenean, azten zirenean, jendea aluzinatuta gelditzen zala eta jota zirela pentsatzen zula. Orduan, beroiek ere, erabaki zutela ala nola ezer ez kontatzea, ezer ez esatea, ez? Total. Claro, badaude ziurazki beste arrazoi batzuk ere berez gaia ez da interesantena. Ez da loteria tokatu zaidala edo ze ondo oporretan egon naizela. Baizik eta azken finean da, ba, persona baten, ba, bueno, behartuta hiltzeko, erabiltzen zian, zenbait sistemak, zenbait arauek, eta ez da gai interesantena edo behintzat alaiena. Hala ere, nik esango nuke gure esperientzia zentzu horretan, primera, esan nahi dut, bai noski alde gogor hori badagola, baina gero baitare progresibo izan dela, ez? Familikin eta zuekin, osea, izan degun esperientzia gero eta, bueno, lasaiago, gero eta azkeago, gero eta libreago kontatzeko gauzak, eta hori, zentzu horretan ikustet pozgarria izan dela, bai zuentzat eta bai guretzat ere, bere... Hau azkenean ere prozesu badelako, eta pedagogia ere behar dugu, norbanakoak bai kolektiboki ere, ez da? Agian etxaun, ba, etenaldi, transmisio, memoria etenaldi hau, ba, bueno, saiesteko, ez? Eta berriro gerta ez dadin. Bai, bai, bueno, nabarmena da transmisioan eten bat egon dela, laurogei urte pasaziren, pasadira, askatu, iruroita masei urte pasadira, zelaiak askatu zituzten eta, zituztenetik, berrogei urte zera, diktadorea ere hiltzela,
Florenek ondo esan duen bezala, faktore desberdinak izan dira etendura horren bultzatzaile, diktadorea bera, deportaduak ere zera, Frantzian, gehiengoa askatuta gero Frantzian egonkortu zela eta han sortu zituztela beraien familiak, transizioko anzturaren paktoa ere bai, eta, bueno, ba bai, gai hau gure memoria kolektibotik ate onda orain arte, eta, bueno, hemendik aurrera oinarri batzuk jarri beharko ditugu, gai hau, zera, gure memoriara ekartzeko. Baiz, azkenean, erentziak ez, min hori jaso egiten dute, besteok, urrengo belaunaldiek, ez da, eta naiz eta jakintasunetik, edo ez jakintasunetik, hor dirau, ez da, denok ditugu karga esate baterako horiek, ez, eta hori baita ba, joan behar dugun hola baitere gizarte bezala, gizarteratzen eta gizarte bezala, era kolektiboan sendatzen, ez da. Bukatzeko, Florentino, ni badakit pertsona batzuk hemen falta direla gaur, egon behar zirenak, etorri behar zirenak, eta azkeneko momentuan ezin izan dutenak, eta badakit euren inguruan ere hitz egin nahiko zenukela. Bai, noski, niri gustatuko litzaidake kontuan hartzea ba, zenbait personak etortzeko prezirala, baina, bueno, bihotza, burue, gaizotasun, etzakizer dala eta, ba, ez direla etorri. Eta gustatuko litzaidake merezi zutelako eta nire uste apalean gustora egongo ziala, ez? Baina, bueno, haiek erabaki dute, alba da hori erabakitzea, ez etortzea nahiago dutelako lasaian, osea, etxian egotie, eta nik onartu egiten dudala, baina haiek ere, bueno, kontuan hartzeko diala, ez? Baita ere, gustatuko litzaidake, hemendikan aurrera eta ja nola hasi zaran, ba, nik uste hau ez dala bukaera. Bai pauso badala, benetan eskergarria, baina, bueno, eskerrak eman beharko bagenu, nik emango nuke, ba, noski, bereziki zuei aurretik, ba, zuen laguntzarekin ala nola aurrera indeula eta ala nola izandako zenbait oztopo artxibotan eta izan ditugun oztopoak ba, gainditzeko eta aurrera jarraitzeko zuriei esker izan dela, ez? Noski, eskerrak ere gustatuko litzaidake baitare, zea, CGT Gipuzkoa sindikatori ematea, ba, beti, orain arte behintzat, egoitza eta tresnak eta ordenagailuk eta utzi dizkigutelako gauza gordetzeko eta hori ere kontuan hartu behar da. Eta noski, diputazioari bereziki pauso hau emateagatik, ez? Hori gustatuko litzaidake aurretikan esatea, baina hemendikan aurrera hau gai hau hemen ez da bukatzen. Nik uste behar beharrezkoa dela badibidez, hiltze ziurtagiria edozein personak euki beharko lukela. Persona hoien zati handi bat ez daukat, eh? Hori ez da normala. Normalizazioa esaten degunean, hau ere kontuan hartu beharko genuke, ez? Hemen jaiotako zenbait personak nola da... Nola da gero, gero beste gauza bada, ze arrazoia dan edo ze arrazoio ipintzen dan, ez? Hori artxibotan askotan gertatzen da, ez? Parada kardiaka, kontxo, parada kardiaka esatea oso zabala omen da, ez? Baina hori izango zen bat, eta bigarren proposamena izango zen ba, hemen, Donostian, 20 persona edo 20 piko izan da, ba, etzegit nola esan, obelisko bat, etzegit zeren bidez, leku bat konkretuki egin beharko zala, ba, memoriarako
nunbait ez kokatuta bai, edo fisikoki ikusi dezan, ezta? Eta gogoan bai, izan dezan. Gure bai, aldetikan beintzat alako proposamenak luzatuko genizuzke. Jakina bai, ez ekarpenak betiri dira onak, era kolektibotean gaineak giza eskubidea defendatu nahi ditugunean eta batez ere memoria honi, ba zuk esan bezala aurre pausoak eman nahi ditugunean, ze hau beste pauso bada, ez? Ze bide luze baten aurrean. Eskerrik asko egin duzuen lan guztiarengatik. Denontzat egin bai duzu, eskerrik asko familikoei, badakigu ez dela bat ere erreza, zaila dela, gauza hauek plazaratzea, eta bueno, bazauriak batzutan ere berriro irikitzen direla, baina pentsatu nahi dugu, ba bueno, horrelako aitortzekin, aintzatespenekin, ba bueno, goxo, pixkanaka, pixkanaka, alden einean, ba, hori sendatzen jutea, ezta? Eskerrik asko zuen eskuzabaltasunaren gatik. Eta besterik gabe, mila esker, eta txalo bero bat bera egintzat. Mila bederatzeron eta berrogeita bost. Tropa aliatuak nazien heriotzaren eremuetan sartu dira, milaka gizon eta emakume askatuz. Horien artean, 77 gipuzkoar gaude. Jatorriz gurea den eta indarrez kendu diguten askatasuna berreskuratu dugu. Gutariko gehienontzat, Irunen abiatu zen bidaia 5 urte lehenago. Bordelen geldialdia eginez, Parisera eraman gintuzten. Handik, Europa erdialdeko hainbat eremu nazietan sakabanatzeko. Heriotzaren eremuak deitzen diegu. Asko eta asko, milioika gizakume bertan geratu baitira betirako. Bizirik irten garen gipuzkoar gutxi batzuontzat, infernutik itzultzeko bidaia hasi da. Nirekin dakart, gu guztion bizipena, sufrimendua, galera eta denontzako mezua. Gerra garaia izan da ere, preso egin gintuztenean, Frantziako eremuetan ez genuen guretzat horren etorkizun beltzik irudikatzen. Cuando recibáis la carta, quiero que sepáis que estoy bien. Estoy bien de momento. Estoy en este campo hace ya 17 días. Conmigo hay 350 españoles. Estamos bastante bien por aquí. Todas las semanas reparten galletas y alguna otra cosa de la Cruz Roja Francesa. José Casal Añorgak, Dillongo atxilotze eremutik, idatzi zuen olabait frantsesez, zentsuraren exigentziak medio. Irunen arduraz txoratzen utzi zuen ama lasaitu nahi zuen. Tono berean idatzi zion Alejandro Elizaldek Frantzia iparraldean dagoen Fresnesko eremutik bere lagun Luisi. Mucho te agradecería me mandéis por medio de la Cruz Roja los jerseys de trabajo, toallas, servilletas, calcetines, mi ración de tabaco y si podéis algo de comer cada mes, sin que hagáis por ello sacrificio, pues antes son tus hijos que yo. Handik hilabete gutxira, nazien SS-en eskuetan utzikintuzten, eta gerrako preso izatetik Hitlerren erregimenaren etxai izatera pasatu ginen. Rotspanien, esaten ziguten, izan edo ez, Espainiar gorrien zaku berean sartuz. Frantzian, Genevako konbentzioaren babesean egotetik, gizatasunaren alderdirik ilunenera eraman gintuzten. 150 hombres por vagón, habiendo transporte que llegó con 500 muertos, producto de asfixia y casos de locura. Desnudos completamente. Recuerdo que algunos fueron mordidos por los perros. Balance del vagón, 75 muertos. Casal eta Elizaldaren eskutitza baino lau urte geroago, horrela kontatu zuen bizitakoa Eugenio Aili Irundarrak, Baionako Eusko Jaurlaritzaren delegazioan.
zenbaki huts bilakatu nahi izan gintuzten munduaren jabetza bere ganatzeko. Baina bidaia hontan zerbait berretsi badut, denok izen abizen propioak ditugula da. Eta bizigaren onardura da, joan direna gurekin eramatea. Eta horrela nator, lurri gabeko aberrirantz bueltan. Ankerkeria eta basakeria atzean utzi, eta etorkizunerantz bidaiatzen. Itxaropena dut, ziur nago, bertan geratu diren, eta bueltan gatozen on seme alabek, jakingo duzuela aurrera egiten. Aurrerantz bidaiatzen, inorra aztu gabe. Etxean nago, berriz, zuen artean. Hitzez ezin da deskribatu, sufritu genuen guztia. Eta hitzez, hala moduz, gure memoria idazten ahalegin du ginen. Urte luzetan isilpean egon den memoria. Eta zuena ere orain badena, zu guztiona. Baina itxaropena dut, gure herriaren memoria ondo gordeko duzuela. Ondorengoek ere ezagutu behar dutelako. Aurrera eginez, inorra ahaztu gabe. Egunon guztioi, buenos días a todos y a todas, bonjour a tous. Nire eskerrik beroena,
gaurko omenaldi instituzional honetan parte hartu nahi izan duzuen guztioi. Batzuk Gipuzkoan bertan bizi zarete. Beste batzuk aldiz Ipar Euskal Herritik etorri zarete. Urrunetik ere bai, zuetako batzuk. Ongi etorri Gipuzkoar guztion etxera. Zuena guztiona ere bada etxe hau. Bienvenidos, bienvenidas a la casa de todos y todas las guipuzcoanas. En especial a quienes han llegado de lejos. Me gustaría transmitirles que están en su casa, estáis en vuestra casa. Me gustaría comenzar mi intervención con una fecha. El 7 de julio de 1944. Aquel día, un tren de vagones en el que se hacinaban más de 500 personas salió de la estación de Toulouse, en Francia. Partían hacia un destino desconocido, después de haber sido apresados por la Gestapo. Un penoso viaje que, en aquel contexto de guerra, duró casi 2 meses de travesía por distintas ciudades francesas. El convoy, conocido con el nombre del Tren Fantasma, llegó al campo de concentración de Dachau el 28 de agosto. Las mujeres fueron llevadas 2 días más tarde a Ravensbrück y el horror no había hecho sino comenzar. En aquel tren se encontraban 3 deportados guipuzcoanos: Pedro Axpe Sagasta, oriundo de Vergara, José Mari Irusta Mugarza, de Deba, y Josefa Sanzberro Echeverría, natural de Oiartzun. Hoy, al mirar atrás, nos preguntamos si coincidieron en aquel viaje, si hablaron en algún modo de su Guipúzcoa natal, si pudieron compartir algunas palabras de esperanza. Por lo que sabemos, desafortunadamente, Irusta falleció aquel mismo verano en Mauthausen. Axpe solamente consiguió sobrevivir 3 meses más, antes de perder la vida en Dachau. La vida de Sanzberro también terminó en Ravensbrück, en noviembre de aquel mismo año. Esta mujer, oiartzuarra, incluso protagonizó una huida de un campo de concentración. Había sido detenida en Sara, como se ha comentado, en Lapurdi, por la Gestapo, por colaborar con las redes de evasión de la resistencia contra la ocupación nazi. Su número en el campo de Ravensbrück era 62.462. Era viuda y tenía un hijo. El trágico final de Axpe, Irusta y Sanzberro nos muestra con total crudeza lo vivido por las y los deportados a los campos de concentración nazis durante la Segunda Guerra Mundial. 80 hombres y mujeres con sus familias y seres queridos, con sus ideales y proyectos de vida. El Tercer Reich quiso convertirlos en simples números, como si, no utilizando nunca sus nombres y apellidos, llamándoles siempre con un número, los despojaran de su dignidad como personas. Viktor Frankl, psiquiatra austriarrak idatzirik utzi zuen, gizona zentzuaren bila liburuan, esparru hauetan lehen pertsonan bizi izan zuen krudelkeria eta ankerkeria. Horrela zioen. Inguruak ez zuen bizitzaren eta gizak duintasunaren balioa errekonozitzen. Pertsonei beren borondatea lapurtzen zieten, esterminatu beharreko objektu bihurtuz. Baina hori lortu aurretik, mugaraino erabiltzen zituzten, zukutu arte norbere indar fisikoaren azken gramoa. Frankelek deskribatzen duen lastura hori, zulo beltz hori, 80 gipuzkoarrek bizizan zuten Bigarren Mundu Gerran. Esan dan bezala, 2 fasetan iritsi ziren konzentrazio esparruetara. Espainian, ordurako indarrean zegoen Frankoren erregimena. Fase 2etan ere, deportatuen existentziaren berri zuen Espainiar diktadurak. Europaren historiako ataka latzenetako batean, totalitarismoaren ondorioz zuzenak jasan zituzten Gipuzkoar haiek. Espainiako diktadurari aurre egin zioten batzuk, lehenik, eta ondoren erregimenetik ihes egin behar izan zuten. Ez ziren libratu ordea,
Alemania naziaren atzaparretatik. Kasu guztietan, etxai izan zituzten bizikidetza eta demokrazia gizartetik erauzi nahi zutenak. Baina ez hori bakarrik. Zeukaten onena eman zuten deportatu askok eta askok, preso hartu aurretik, ideal demokratikoen aldeko borrokan. Dela Espainiako Gerra Zibilean, dela Frantziako frontean alemena naziaren aurkako borrokan, dela beranduago okupazioaren aurkako erresistentzia sareetan. Ez noa konzentrazio zelaietako basakeria eta krudelkeria deskribatzera. Dagoeneko ezaguna baita. Aipatu nahi nuke hala ere Etxaun Galparsoro ikerlariak bere lanean aipatzen duen hitz bat, sarraskia. Gune haietan higadura prozesu izugarre baten bidez hiltzen zen. Desnutrizio programatua, lanez emarkor eta nekagarriak, janzkera desegokia, aipatu da, baldintza higieniko negargarriak, pilaketak eta gaixotasunak. Sistematikoki, pentsatu eta programatutako sarraski guneak ziren haiek. Eriotzera, eraman zituen asko eta asko, testu inguru gogorrak. Batzuk, trenetan egin behar izaten zituzten bidaia amaigabe eta tamalgarrietan. Beste batzuk, bizi baldintza eta lan saio ikaragarrien ondorioz. Beste batzuk, esparruetatik bizirik atera baziren ere, osasunean zazta gogorra jasan zituzten eta hilabete edo urte gutxira hil ziren. Bizirik atera zirenen kasua gainera, gehientsuenek ezin izan zuten Gipuzkoara itzuli. Frankoren ditaduraren itzalpean eroritako eta erortzeko beldur ziren. Ezurretaraino sartutako mehatxuaren beldur. Me gustaría destacar que todas aquellas personas, así como sus familias, vuestras familias, sufrieron un segundo castigo. Más silencioso, quizá, pero doloroso al fin y al cabo. Me refiero a la falta de memoria. Más evidente a este lado de la Muga, en el que el silencio y la represión se impuso durante largas décadas. Con el acto institucional de hoy, la Diputación Foral de Gipuzkoa quiere poner su grano de arena para romper ese silencio, para reivindicar la memoria de las y los deportados de Gipuzkoa que, junto con 253 ciudadanos vascos y vascas, fueron apresados y maltratados hasta extremos impensables en aquellos campos. No quiero terminar sin reconocer públicamente la labor silenciosa que durante décadas han realizado las agrupaciones memorialistas como el colectivo La Ilusión y la Amical de Mauthausen para rescatar del olvido esta parte de la historia, todo este injusto sufrimiento. Sin olvidar el valor y la determinación que habéis tenido vosotros, los y las familiares de los deportados a la hora de preservar esta memoria. Todo nuestro reconocimiento a ese trabajo discreto, pero fundamental. Una labor sin la que hoy no podríamos haber celebrado este homenaje. La memoria histórica es un deber moral y democrático. Así lo sentimos y reivindicamos en Gipuzkoa, y así me permite, y si me permiten también, en el conjunto de Euskal Herria. En primer lugar, porque la memoria supone subrayar la dignidad de las víctimas de la violencia y del totalitarismo. Y las y los deportados, a los campos de concentración se les negó no solo la libertad, sino incluso su identidad. El ejercicio de la memoria histórica supone devolver a estas personas sus nombres y apellidos, devolver su memoria a la historia. Porque su dignidad, esa que nos corresponde a todos los seres humanos, nunca la perdieron. En segundo lugar, la memoria histórica es una condición necesaria para el desarrollo de una verdadera cultura democrática. En palabras del Nobel de Literatura José Saramago, es necesario recuperar, mantener y transmitir la memoria histórica porque se empieza por el olvido y se termina en la indiferencia. La indiferencia es algo que la convivencia democrática no se puede permitir. Hoy día, cuando la ultraderecha se extiende sin complejos en nuestra vieja Europa, es necesario combatir la indiferencia.
fomentar el compromiso con los derechos humanos, la tolerancia y la convivencia democrática. Amaitzera noa. Orain dela lau urte, gure lurraldeko sari eta ikur gorena, Gipuzkoak urrezko domina, eskaini genien frankismoaren biktimei. Jauregiko ohorezko espazio honetan dago gordea, guztientzako ikusgarri. Hementxe bertan. Aurrerantzean ere, zuentzat erreferentzia eta oroigarri izatea nahiko nuke. Deportatuen memoriarako ere erreferentzialeku izan dadin. Sustrai bereko biolentzia jasan baitzuten frankismoaren eta hirugarren Reichen biktimek. Totalitarismoarena, arerioa suntsitzeko estrategia sistematikoarena, bakearen eta elkarbizitza demokratikoaren aurkako bortizkeria azken finean. Mauthausen, Dachau, Ravensbrück edo Auschwitz bezalako izenek sakoneko ikara eta samina sortzen dute guregan. Imajenetzen dut, hala izango dela baita ere zuentza guztioentzat. Aurrerantzean baina, Gipuzkoaren memori historikoaren betirako iltzatutako izenak izango dira. Inoiz gertatu behar ezen sufrimentuaren lekuko zalantzarik gabe. Baina baita ere, 80 Gipuzkoar herritarren memoriako kokaleku. Haien guztien duintasun eta bizitzeko gogoaren ikur. Ekitaldi hau amaitzera goaz. Baina aurretik, Iñaki Diegezen soinu unkigarriarekin utziko zaituztet, Gipuzkoar haien guztien omenez. Mila esker.